Lehenengo hemen etorri dira, Andoni eta Imanol, Iñaki Euskero Zaborreko lagunak. Beraiek hemen PowerPoint bat jarriko dute, eta esplikatuko digute, ba, gaur egun, hondakinak Zaborrak nola kudeatzen ditugun. Hori ikusiko dugu, eta gero, horren ondoren, ba, pixkate talearen presentazioa dugu. Tekstu txiki bat irakurriko dugu, eta galderak, eta nahi zute. Eta ikusten dugu gaita ere, erratzen den Zabor guztiaren eguneko hogeita bi, hogeita bost tartea erraus toksiko bihurtzen da. Oda, Zaborra ez da bezagertzen. Egin duguna da, arazo aldatu. Sortzen dugu, Zabor toksikoa, gainera atmosfera kutsatzen dugu. Zabor toksikoia behar dute zabortegi bereziak. Oso bereziak, erabat impermeabilizatuta, klausuratuko direnak, eta horiek ere muga badaukate. Beraz, errautza guentza, segurtasun bereziko zabortegia behar dira. Orduan, errauzkegiak ere behar du bere zabortegia. Eta sortzen diren zaborak oso arriskutsua dira. Orokorrean Gipuzkoan nahi adugu errauztegirik nunbait egintzea. Plangintzaren arabera, bazegoen pentsatuta Zubietan egitea Gipuzkoa osurako errauztegia. Eta hor dago mendi bat moztu dute eta esplanada handi bat egiten ari dira. Eta hori aurrera baldin badoa, ba, hipotekatzen da Gipuzkoarron hogeita bost urtetarako, ezta? Bere kostua oso altua delako, 600 milioi euroko kostua dauka eraikuntzak, eta gero interesak eta bestelako gastuak gehituta. Orduan, jakina Zaborra bai dela arazo bat, guk sortu dugula, ba, agian guk eman behar ditugu pauso batzuk horren konponketaren bidean ipiniz, ezta? Horren sistema berria daude, bidez atesatekoa. Dena dela, esan behar dugu atesatekoa ere ez dugula guk asmatu Euskal Herrian, ez dutela asmatu Usurbilen, baizik eta munduan zehar beste herri batzutan erabiltzen den sistema bat da. Orduan, zer da hori? Ba, eskatzen duena da implikazioa jendearena, eskatzen duena da etxean bertan Zaborra zailkatu, gaika, beraz, onbakin bihurtu, eta aldan gehien aprobetsatzeko helburuarekin. Horretarako atera egiten da, txainan bakatu nien bai, atera egiten da, herritar bakoitzak dauka zintzilkario bat, horrelako izan daitezkeena, eta nun kokatu dantzitxo bat edo gunetxo bat. Datoz jasotzera hori, maiztasun batekin, egutegi batekin, eta brutegi batekin, eta eraman egiten da. Gabetu ezkeroa, aintzina, baserritan eta etzan eredu lineala. Sortutako Zabor asko berriro aprobetxatzen zen. Janari ondarrak eta txarri ere ematen, edo orturako, edo... Zein da konponbidea, bat berriro, aintzinako eredu horretan pentsatzea. Eredu zirkularrea, linealean baino. Horretarako dako zero Zabor filosofia. Eredu zirkularrean pentsatzeko. Baliabideak hartu, ekoiztu, erabili, bildu eta berriro baliabide bihurtu. Orduan zirkula itxe egiten da. Zero Zabor printzipioa dauka lehentasun batzuk edo, eta lehenengo da murriztea. Hau da, Zaborrik onena sortzen ez dena. Orduan hor legedi bat ere egon beharko litzake, sobreenbalajearen kontra, granela bultzatu, hor badaude oraindik lan asko egiteko. Baina guk ere badaukagu produktu bat enbase asko daukana, eta beste bat aldamenean berdina dena, baina enbase gutxirekin, bagu jondorko guinak enbase gutxiago daukana produktua erostera. Orduan, fabrikanteak berak ere esango du, jo, ba, jenteak egiten duena erosi enbalaje gutxinakoena, ezta? Ze askotan, erosketa bilitea joaten gara, erosten dugu gauzak, eta frigorifikoak edo armarioak bete hor duko, baina Zabor pilo bat sortu dugu. Dendatik lehenengo goza Zaborra sortzen dugu. Zer da garantzitsua? Zero Zabor taldeak sortzea. Nolabait, eragiteko jendearen kontzientzian eta politikoengan ere eragiteko eredua aldatu behar dugula. Eta eredu jasarrangarri batean eruntz jonda garela. Horretarako, hainbat harrikean, ja martxan dabit Zero Zabor taldeak, tartien bat, Zarauz, Zumaia, Donostia, Arrasate, Bergara, Oñaki, Usurbi, poliki-poliki, berriak ari dira behitzen, tartien Zumarraga, Urretxu, espero dugu denbora gutxira herri gehiago gehitzea. Eta gure egintuzuna, gure taldeen egintuzunak izango didake, horretago lagututa, Zero Zabor filosofio hori edatu, herritaren artean zabaldu,
informatu, parte hartzea bultzatu, kontzientziazio eta sensibilizazio kanpainak egin, eta gero talde guztien arteko elkarlana koordinatu, bai bailera mailetan edo Gipuzkoan, ba, eredu aldaketa ahalbidetzeko. Hau da, baztertzeko behingoz erraustegiaren aukera, eta beste zabor kudeaketa eredu berri batzuk martxan jartzeko. Ezin dugu, erabat posible dela, erabat iraunkorra dela eredu hori ba, denboran eta gizartearen entzako, eta uste dugu eredurik onena dela. Nik uste dut hori, lehen gaiak erretzea bera, gaur egungo gizartean luxu bat konsideratu behar dela, eta ari garrena da, naturatik ustiatzen produktuak eta berriztagarriak ez diren produktu asko dira horiek, eta erre egiten badugu gero ezin ditugu berrerabili. Saiatu behar gara berriro zirkulo hori ikisten. Eta gero ikurra hori koloretako zera, aizerrotatxo hori hemen daukaguna edo, nola bait da ba, erroztegiaren kontrako ikurra eta ba, eredu berrien aldeko ikurra. Eta bat, ba, zer egazko entzuteagatik eta... 2010 sasietan ba, datuk, eta beti esaten den sasietan datuk, ze bueno, pixkat ikusteko aizango da bertatu horiek jartzeko dian bai edo. Eta bueno, pixka, 2010, 30 milioi tona zabor bildu dira Goierri eta Urola Garaiko 22 herritan, kontuna hartuta hori 70 mila biztanle. Horietatik 10 milioi gaika banatu diziren, eta 10 milioi lurperatu, ez? Hau da, biztanle bakoitza 425 kilo urtean, ez? Beha, bueno, nene atera dira 425. Eta, bueno, mankomunidaden dioten ez, aneko 34 da berziklatzen dena. Orduan ikuste pixkat ingurune honetzat eba, nahiz eta zubi eta horretu ganditu, ba, baita ba, zuzenki afektatzen digun gai dela, eta zer bari mutilon bertan, dijozterako hauts toksiko dira. Zaborren gaur egun kudeaketarekin kezkatuta dagoen ba, herritar talde bat gehala, eta beste irtenbide batzuk ba, elkarrekin aztertu landu, eztabaidatu, eta ba, bilateko kontribuizarekin plataforma bat zortzeko azmokin gaudela. Orduan, plataforma ba, irekia da herritar guztiontzat eta ba, denen artean, haber lortzen dugun ba, pixkate eztabaidatu, hitzegin, haber ze konponbide dauden, ze gaur egungo dauden gauza bezala zirkoztean dut. Gainera, leheno esan duten bezala, adibidez, zero zabor plataformak eta Uzurbilen atezatekoa eta hori guztia ez da hemengo invento bat. Oin dela, 30 urte hasi izan jau, herriak milioika lagunek erabiltzen dute adibidez atezatekoa, naiz plan dezen, o Katalunian, o San Francisco, o leku guztitan, leku askotan, eta hori. Printzipio, nahi izan ezkero, guk proposatzen dugu datorren astezkenian, hilak 18, ba, ordu berberean, taleku berberean, ba, interesatuta dago jendia, ba, biltzen geha berriro, eta ja, ba, azten geha pixka bat hori buruz lan egiten, eta eztabaidatzen, eta aurrera egiten. Ba, bai, jende asko aipatzen duela, jo, ba, olako atestateko jarriaren organikoa ipini, kontenedore bat ipini organikorako, baina pixkate jendeari, ba, ulertarazio hartzaiona ez dala autazkoa izik, eta pixkate ez dala derribortu inbertzaiola jendeari pixkat organikoa. Na, eta nik uste, bai asko itzen dala bosgarren kontenorean, baina jendeaz dara konturatzen, azkenik oso oso gutxi bere izten dara, eta askotan zarautzen adibidez, kejatu dira, ba, jendek, ba, inertzia zeu botatzen dula baita, zabor, edo zein zabor horre, orduan horretatzen dut organikoan kalidadari bai, oso oso eskasea da, oso nastua dago zabor askokin, orduan, bai gaikakoa bereizteakin da jendea azkenik pixka behartu edo irakasteakin ba, bai lortzen dara komposto hobea eta benetan ba, bain erdanikoan datu eman dute nireko. Eta orduan nola jende guztiak ondo botatzen du organikoa, organikoaren kalitatea izu barriara. Baina mozoren kontenedarekin nola edo zer bota dezake. Eta horretik ibilizeena esaten boskaren eukintz eta arte desartekuana diferentzia bat oso garrisa. Osa, bat da, borondatezko eta bestian egin biharra dut, zer, beste kontenore edukuntzi dena kendu jendea. Orduan, emaitza gordot, eta lehen ipin dut, atesateko egin euneko laro ekin gora gaika batzen da, eta bosgarren edukuntzi egin euneko gota maostatik ez da batzen da. Itxasondo da, esperientzia, pilotu, eta lehenengo aldiz egin
bosgarren edukin, oza, bosgarren edukintekin, baina kontenerore berdiak induta, zaiakera olako zea bat inean importante bat eta errefusa lehen zan duna reziklatu ezin jana atezate bat zen azizena, behiruneko berrota marra etzien nahi hau. Osa, que garbi dugu, osa, atezateko sistemia, baino momentu honetan, ez daula, ba, hemen gure hartzenetan, sistema hoberik gehika gehiago batzeko. Guri hau inedala bost urte esan bauzkun, bostgarren edukintzia jarri bide izala organiko batzeko, gu oso guztua ikusiko, atezateko ez auketan ez garelako. Oin, ez aututa beste sistema baduela, kapazadan eguneko laro egin gora gehika batzeko, bostgarren edukintzia oso txiki gakatzeko. Gaina esan bihar nago, bostgarren edukintzia zeatik sartu den Gipuzkoan. Hasi izan, erraruzte gisa defenditzen egin, pertsona igualak sartu dobe bostgarren edukintzia Gipuzkoan, eta bultzatu dobe. Zeatik, eurak geaketazela bankamot, atez artekua, sistemia esarri behinen usur milen, ezin egin, justifikau, euran erraruzte gisa, esanaz, dana han errebizala. Osa, zerbait bi behin esatea, ez gupe reziklau biten du, ero gupe gaika batzen du. Eta horretak batean bosgarren edukintzia. Bosgarren edukintzekin, eurak justifikatzen egin, eurak gaika batzeko beste sistema bat baukaila. Gauzi da, euren sistemekin euneko gota mozitik ez dala pasaitzen, euren sistemiak derrigorrez diadula, o erraustegi bat, ero zabortegi bat. Eta momentu honetan erraustegi xak topeaz, oza zabortegi xak topeaz, eta eurak planteekin duen salida bakarra, da erraustegi xak. Negozio bat, negozio bat ikusten dut. Aldean gaurko izaldiak askatzen du, bigarren izaldi bat, zango litzakelaia artesarteko sistemari buruz, gehiago jakiteko. Horretarako baino jakiteko nagoa dira, ja sistema ezarrita daukaten ingurunean, eta horrean oso bilgo jendia, eta Hernani, eta horko jendia oso jakituna da, bat gintzei nola funtzionatzen dagoen sistemak, eta gu baino aproposagoa dira hori buruzko azalpenak emateko. Gana dela, sistema hori gero egokitu egiten da herri bakoitzaren errealitateen arabera. Bai, egutegiak, ordutegiak, hori herriak berak erabakitzen du. Eta, zuk egin duzun galderaren arabera, nik ere, kontenedor hondietan, danok ondo ginezkero, nahizia pasatzen ez, danok ondo ginezkero. Gauza da, lehen aipatu ditugunak, ez da, ba, berziklat, sistema horrekin gehienez ere uneko goita mago, ez da. Beraz, gainontzeko, iduro goita bost, iduro goita hamar, eta arte horik zerbait egin behar da. Ez? Eta ze harri ikusena, erretzea. Beraz, bosgarren edukin jontzeak, derrigor, errauzte gisa behar du. Artesatekoak ez du errezte gisa behar, hori da diferentzia. Diferentzia beste bat dagoena eta oso datu adierez galtzea, horra erketezena, erraustegi batek, oza, bosgarren edukintziak, ero gaur egungo sistemiak lau edukintzianak, dira, errauste gisa, oza, borzte gisa, baina errauste gisa, errauste gisak, bi hau, zabortegi bat, baina hori eskuta oinozkoena eta hori komento beste dagoena, oin arte, eta lehen zuek esan duzuena, butiloa pamana. Errauste gira doian zabor danetik, euneko gogeta bi, euneko gogeta goztarte horretan, errautz toksiko eta eskoria toksiko man doia zaborte gira. Atezatekua, Gipuzko zuen ondo jarri ezkio, eta danak ondo inezkio, eta euneko lagota marrako emaitzea ego ezkio, atezatekotik, urtengo zen, errefusa, kantidea txikinok izango zen, errauste gitik urten den eskoria eta errautza daino. Osa, que errauste giratek bi arauen zaborte gitzak ondixo izango zen, atezateko ondo ezarritia guen, herri bateko. Hasi behar gara baita ere aldugun gutxien sortzen. Horro bat dago lan gaundia egiteko. Antes atekok bai dago baita beste zera bat, jarri dagoen herritan jentia kontzintzi egiten da eta askoetek zabor gutxiu sortzen du. Eta hori bako, konturatu egiten dalako norrea zenbat zabor sortzen da. Poin dana poltza bat esartzen du, kontenere berdea botatzen du, eta handoia. Beti begi biztatik egin duzien duzko, eta problema deukiko ez gehen moan egin duzko. Antes atekok egin duzko, problemia irakutzi. Hau da, sortzen duzun zabor dana, eta kontzientzio egin dagoen dira. Bere gain hartzen dugu, arazo hori. Horrein arteko filosofia izan da, zaborra eskutat. Eta gaur egun teknikariek eta esaten dute, zaborra egibiztan eduki behar dugula. Kontzientziatzeko, gu sortu dugula eta gu konpondu behar dugula. Urbiltasunak ematen dio garrantzia gehiago arazoari. Urruti eramaten badugu, eta hartu dugu ikusten zaborra guretzako ez da arazo bat. Ez gara kontzientziatzen. Eta pesatekoak erakusten dugu egunero, nolixen.